Ezinduak gizartean. Kaixo, gu Maite eta Garbine gara, eta Forrest Gump pelikula ikusi ondoren, ezinduak gizartean proiektuari buruz hitz egin behar dizuegu. Ezgaitasuna edo minusbaliotasuna, urritasun edo ezgaitasun baten ondorioz, pertsona zehatz batek duen egoera da. Eta ze minusbaliotasun mota daude? 4 minusbaliotasun mota daude. Lehenengoa. Minusbaliotasun fisikoak, gorputzeko atalen batean urritasuna duten pertsonak dira. Bigarrena. Minusbaliotasun intelektualak edo gaixotasun mentalak, garunean arazoak dituzten pertsonak dira. Hirugarrena. Minusbaliotasun sentsorialak edo adierazkorrak, gizartearekin komunikatzeko arazoak dituzten pertsonak dira. Eta azkenik laugarrena. Beste minusbaliotasun mota batzuk. Espainian 45.997.671 pertsonetik 3.528.921 pertsonek dute minusbaliotasunen bat. Eta zeintzuk dira ezin duen aldarrikapenak? Lehenik eta behin beste pertsonak bezala bizi ahal izatea, eta hau behar dute hori lortzeko. Bat. Taldeko komunikazioa hobetzea. 2. Autonomia pertsonala lantzea. 3. Eskubideak ezagutu eta erabiltzen ikastea. 4. Autogestionamendua hobetzea. 5. Beren kabuz erabakiak hartzea. 6. Beste pertsonekiko harremanak hobetzea. Eta azkenik, beren herriarentzako garrantzitsuagoak izatea dira beren aldarrikapen nagusiak. Nafarroan zein erakunde laguntzen dituzte ezinduak? Guk lau aurkitu ditugu. Lehenik, ANFAS, gaixotasun mentalak dituzten pertsonak laguntzen dituzte. 11. Itsuak laguntzen dituzte gehien bat. FECOR, ezinduen eskubideen alde egiten dutelan. Eta azkenik IBILI, gaixotasun fisikoak dituzten pertsonak laguntzen dituzte. Eta zer egin dezakegu ezinduen gizarteratzea hobetzeko? Adibidez, ateak zabalagoak eraikitzea, edo eskailerak ordez maldak jartzea, ere semaforoetan itsuentzako soinua egotea, espaloiak baxuagoak eraikitzea, eta azkenik ibilgailu publikoak egokituak egotea. Gu ezinduak laguntzen hasi gara, orain zuen txanda da. Eta hau izan da guztia.